bi gauza, bereztu behar dira. Esan edut, arazo edo badago eta da politikan, eta hori gertatzen da politikarroan, besteetan ez dela gertatzen, amatasuna ez dagoela onartua, ez dakit nola esan. Hau da, gauza bera gertatu zitzaion Julia Madrazo zinegotzia zenean, eta parlamentuan, Eusko Legebiltzarreko parlamentuan, Eusko Legebiltzarrean gertatu zen aurrekontu batzuk onartu behar ziren, eta uste dut Pepeko bat, ez dakit no zegoela, ajustume bat izan zuela, eta orduan geratu ziren empatatzen, batek ez zuen boskatu hori izan zen, emakumeek erabaki zuten gauza bat, emakume parlamentariek, ze hor dago hori, kontu bat, zu parlamentario edo zinegotzi edo, kargu publikoa bazara, ez daukazu amatasun bajarik. Ze dimititu behar duzu, urrengoa juteko, eta dimititzen baduzu gero, ezin dela, ja ezin zara bueltatu. Hori da arazo bat. Eta gero ja bestea de Santa Mariak egin zuenak niri hori da, gauza bada hori da, gauza bada dagoen arazoak hori konpondu beharko zela guztientzat, eta bestea da zuk aste bete hori zen frogatzeko eredu maskulinoa eredu maskulinoa inor baino beto betetzen duela naizta emakumea izan, baina bueno edo biologikoki extraterrestrea dela. Aparte. Aparte izango zuen beste pertsona bat zaintzeko. Gainera hori. Beste batek zaindu behar dio. Ez que hor dago kontua, hor dago mezu bat, begira emakume honek zer egiten duen. Gu emakumea ruta, langileak ez gara gai hori egiteko. Ez mezua. Bitartean gaur hori ondo zaindua, seguru hasi beste emakume batek. Eta gainera, dekurik datorrela, zein modernoa. Segundorentzat, eredu, ganera, izan daiteke, zerako tonteria dan hori, ama izatearena eta titia ematearena eta zelako tonteria, emakume horrek egiten dugu eta ganera begira zelako aurpegi ona daukan telebista aurrean hori da, eta besteok zarie floja batzuk ez da egite, lektura hori ere egin daiteke horretarako planteamentu oinarrizko planteamentu ere badauz ez da egite gazte horrek zer pentsatzen duen gazte bakarra edo nereak behar badauek ez dute ikusten guk gauzak beste modu batean biziko dira behar bada orain ez da hori legalidade aldetik berdinak bagara zer behar dugu ez da egit alde batetik esan zuenean zenbait reivindikazioa instituzioak ere dituela bai legean berdintasuna gero egunerokoan ez praktikan ez eta kulturetan ari gutxiago hori bai, nik uste dut aurrera tenokio azken berrogei ikara eta horretik igual gertatzen ari diren talka asko. Hau da, genero violentzia eta komponente bat izan dezake hori. Emakumeek berez uste duelako, uste duelako bere eskubideak hori direla, modu naturalean. Gazte, batez ere, 30 urtekoen, 25 urtekoen, ez dutelako beste egoera bat ezagutu, nire amazenak ezagutu zuena. Nire perasuek atera ziren zulo batetik eta gu, horren bai zulo batekin baina berdea transizioan gauzak zutileak bat dira matizatuko guantezez demokrazia bizitara edo berdina gara akimunean injustizia de parzial
isla komunikabideak. Hori barik izatetik ez horrenien gurpilea, ez da? Komunikabideak zautzen dute iritzia, ala iritziari jaten ematen dute. Eta horren ondorioa da, Pilarek esan dauena, gazten aldetik, ematen ari dela eraso kontu horiek, konturatu bez direla egiten, egin zen ikarketa horretan, eurek ez dute hartzen eraso moduan edo hainbat gauza eraso direnak, telefonora atzeti deitzen, ez dakite nirea zara eta ez da zara beste inorena, eta horrelako kontuak oso gazte, pertsona gazten aldetik, ez? Ekonomia da beti dani, ekonomia bere pixoak izan, determinante izan. Gure gurasoek, gure amek, ez zeukaten eskubiderik kartila bat zabaltzeko. Ez zuten sinatu, ez zuten firmatu esan ere. Hori gaurko neska gazteek, hori ez dakite. Memoria historiko hori ez daukate horrengo referentziarik. Ematen dute, euren tarjetaria plastikozkoa daukate gero. Konparatu, zuen unibertsitatean lan egiten duzue. Nola, 40 urte zenbat ematen zuen unibertsitatean, zenbat dauten dago. Gaur egun, fakultate askotan, emakumezko gehiago dira, ez euskoa baino. Hor, gizonezko atzko, komplekos, betelik, errebalatu egiten dira, nola, egiten moduan, nola, nabarmen, nola, nabarmenean. Komunikabideena aipatu duzu, eta nik uste dut importantea dela, komunikabideak orduan gogorri ginenean eta apurtxu bat independentzia daukatek jentea eta zizenean gogor jokatzen daudela, komunikabideak ere nik uste dut jarraitu egiten zutela. Hoi nik uste dut komunikabideak egiten dutela hola, eta horrek bai eskubide edukazue, bai esaten da zeretik, udaletxetik, diputazioetik, danetik, baina baldintzak gabe. Eskubidea bai, baina baldintzak gabe. Hori da, baldintzak gabe eskubideko zure esatea da burla egitea zen. Zuri esaten baduzu eskubide usua daukazu hori egiteko, gero ematen ez baduzu nolako baldintzak egitea. Hori, azken bat. Hori da, ez da, komunikabideak egin uste dut hori asko sakontu bat, hori komunikamentu korrektu baina. Eta hola da, diferentzian dia egiten dutena, bai, aldizkari batzuk izan gura, beste bat izan, aldizkari batzuk da hola. Eta hori xe, nik uste dut eta ez da korrektura indarratu egin. Beltzik usten nahi izan. Ez igual beste bain, egin dugu igual bide bat eta Hombre, estrategia.